saria izango dela jokoan, 4 untzi arituko dira hemen, San Pedro, Donostia Arraun, Santiago Tarrak eta Ondarroa, eta ondoren, 2 txandatan izango da jokoan Euskal Herriko txapelketa. Zumaia Getaria, Izuntza, Santurtzi eta Trintxerpe bigarren txandan arituko dira, eta azken txandan, Kostape, Orio, Urdaibai eta Etxeko untzia Hondarribia. Jose Luis Ertizia Baserri, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Gaur Baiona benetan zoragarria. Bai, nik uste dute alderdi guztietatik begiratuta ona, jendetza itzugarria, lekuare zoragarria, eguraldia, nik uste dute dena. Ikuskizun polita ikusteko moduko arratsaldeoitako bat, Untziak kokatzen ari dira, lehen txandan arituko da Ondarroakoen Antiguako Ama trainerua, bigarren kale horretan izango den untzia, Santiago Tarrak izango da, 3. Donostia Arraun eta 4. kaletik San Pedrokoen Libia trainerua, orantxe ari da Ramon Erostarbe estatxa hartu nahian, eta berehala izango ditugu 4 untziak itsasoko epailearen agindutara, 3 jadanik prest dira, eta 4. San Pedrotarren Libia untzia, une batetik bestera izango dugu prest. Badirudi Erostarbek baduela arazoren bat horre estatxa topatzeko, katibatuta edo halako tirabiraren bat badu hor, 4. kale horretan, bien bitartean Valentin Elgezabal lankide agurtuko dugu. Arratsaldeon, Valentin. Bai, arratsaldeon. Epaileen inguruanetan, gora beraren bat izan alda? Ba ez, momentuz ez, oantxe dena prest, lehen txandari hasiera emateko, eta ez da momentuz behintzat, ala tirabirarik edo gora berarik gertatu hemen inguru honetan. Erki Valentin, diru kontuak ere argituko dizkiguzu, ea apusturen bat badugun, korredoreren bat ikusi dut, eta horren berri duzunean, badakizu. Bai, Altuna hemen txebueltaka dabil, gero harrapatzeko moduan izango gara, baina lehen ondala 10 minutu edo ikusi dugu hemen txebueltaka. Ederki, Valentin Elgezabal badakizue, protagonisten eritziak biltzeko, eta baita ere, diru kontuak eta zuei eskaintzeko, Erostarbek hartu du estatxa behar bezala, 4 untziak egoki kokaturik, itsasoko epaileak, orantxe, astindu du bere banderatxoa Ibero jaunak, bera baitugu gaurko honetan itsasoko epaile, eta ea, 20. segundua burutzen den gora berari gabe, eta irteera, ontzat, baliozkotzat emateko moduan garen. Gogoratu, lehen kaletik Ondarroa, 2. kaletik Santiago Tarrak, 3. kaletik Donostia Arraun, eta 4. kaletik San Pedro. 20. segundua burutu da, baliozko irtera beraz Baserri, eta momentuz argi eta garbi ezan behar dugu, estropada eremua, inolako arazori gabe ikusten dugula, hori bai, kirol portua tarteko dela, Hondarribin eginiko berria, eta Hendaiako ere bai, eta untziazko Baserri batipate kanpokaldeko balizako hor ikusten ditugu, ez daude urruti, eta jendea nolabait ezateko toki guztietatik, portu zaharretik nolabait ezateko, arrantzalen portutik ere jende asko estropada jarraitzen, Hondartza ere goiko puntaraino beteta, eta gaurko honetan toki guztietan bildu da jendea Baserri estropada Euskal Herriko txapelketa jarraitzeko. Dudarik ez dago, uretako kiroletako nik uste dute leku aproposa jarri dutela hemen kai berri honekin eta bar, eta eguraldia hola izanek, eta ia opor garaia denik, nik uste dute jende guztia kalea ateratzeko gogoakin, eta eguraldi honekin zer gutxiago, Hor ditugu untziak, joetake, minutu eta 23 segundo orain lanean hasi diren ezkerostik, badirudi lehen kaletik Ondarrutarrak indartxu irten zaizkigula, eta Morales kargatuta izango dira. Atzo Portugaleten bandera irabazi baitzuten, Baserri. Bai, Portugaleten, eta aurreko astean Suantzez estropadan ere aurrena egin zuten, eta horre bigarren mailako beste estropada horietan, hor daude, muturra sartuta, eta beti ere, pozgarria da, eta morala igotzeko moduko estropadak, beti aurrena egitea pozgarri izaten data. Zeirutzen zaizu, momentuz 3. eta 4. kaletik ari diren Donostia Arraun eta San Pedro badirudi indartxu abiatu direla, hau hasi besterik ez da egin, baina Santiago Tarrak bitin bat atzera ikusi dugu, eta alderantziz Donostiarrak eta San Pedro Tarrak orain erreferentzia honetan antzeman daiteke, Ondarrurekin batera estropadaren buruan ote ditugun, zeirutzen zaizu? Bai, nik uste dut orain lehenengo luze laurden hortano babesa pixka badaukatela 3. eta 4. kaleak, horre Jaizkibel mendi amaiera horrek babesa pixka bat eta egiten die, eta gero, hor ikusi berda, irterako txampo hori ze taktika eraman duten, estropada puskatzea joan edo hor ikusi berda, 2 minutu terdi pasatxo, lanean hasi diren eskerostik, Erostarberen mutilak, Libia trainerukoak dituzue begibistan,
trantzizio urtea izan zuten Patzaitarrek joan zen demoraldian, eta aurten poliki maila hobeagoa erakutsi dute, eta aipa dezagun indartsu hasi dutela federazio sari irabazteko asmotan lehen txanda hau, eta donostiarrak ere Asier Lopezen agindutara gogor xamarrari dira. Esan, iaz federazio trofeo hau berak irabazi zutela San Pedro Arrak, eta pixka bat joan den urteko eusteko ja gai diren, ez? Eta gainikoan zehar, San Pedro beren banderi irabazi zuten, berak antolatzen zutena, eta ligan zehar hor da bitzatez. Zumaiako izan zuten honena 6garrena, eta gainekoan alduten eginez, ezuk izan duzu bezala, trantzizio urte hori amaitu eta gora egiten duten, ez? Valentin Elgezabalakidea deika genuen, zurea da hitza, Valentin. Hemetxe daukagu gure ondoan Jose Miguel Duaian, Hondarribiko taldearen presidente ordea, eta nik ez da hit, Jose Miguel hemengo patroiarekin edo hemengo amarriñarekin edo teatruren bat egin duen, baina aurreko astean eguraldi zolagarria, eta gaur ere, giro aparta. Ikaragarrizko girua dago, eta, hasiten bezala irtetzen den guztia. Puntuan ateri da estropada, gaur hori guztia saia esaten da, eta gehiago gutxita zenbat, eta jende den hemen zenbat barko diren urian, baina zeiterri eta puntuan hasi da estropada, hori guretzako posteko gauza da, ez? Bura ustendiak izan dituzue, antolatzerakoan? Hemen abuztuko igande batean olako gauz bat antolatzea saia esaten da, ez? Hemen dena jakin dugu txingudiko bai hontan, kriston kirol barkoak esaten diela, txalup asko dira, eta olako eguraldi batian denak itzaza juten dira, ez? Ordan, hori denak kontrolatzen, urian ez du maten, jendeak ez daki ondo hemen zenba jende daukagun gure motorratan, eta ertzainara ekarri dugu, eta zelan egiten ditugun saia esaten da, baina posik nago bintzat hasi, bere orduan hasi garela. Eta Hondarribia bigarren txandan izango da, ez txanda nagusian? Gu kasia batian, txanda horretan joan beharra genuen, Zumaiak intzen olako eskaera bat, klubateri itzai ondo iduritu, eta, gu konartu behar, gu jokatzen segutan da jungo behar. Suerte, Josemi. Aurrera, Mikel. Ederki, gero sakonduko dugu txanden osaketari buruz izandako gorabera hori, bien bitartean, untziak kanpokaldeko balizetan ditugu, lehen ziaboga egiteko prest, eta laugarren kaletik San Pedrorentzat eta baita ere lehen kaletik Ondarroarentzat, distantzia txikia egia zen hortxe dira parean, momentuz pixka bat goraberatsu argi dago Santiago Tarrak 2 segundu atzerago izan dugula, baina garrantzitsu izaten da ziabogari nola ekin eta baita ere nola irten. Eta ez dakit baserri orain ikusiko dugu, baina ez ote duen ondarrutarren untziak ziaboga hori nahiko desiente egin eta batipat indarrez abiatu gero bigarren luzean. Maniobra oso on egin du eta pixka bat aurrea hartzea lortu du, eta hori oso garrantzitsu izaten da, zati beti horre arraunlaiak eta barre referentzia pixkat horre saientza begiratut egiten dute, eta pozik ateratzeko modukua, ez? Denborak behintzat apuntatuta hor dituzue, San Pedro 5-0-8, estadistika zaleek badute lehen erreferentzia, kontutan izan, federazio zaria dagoela hemen jokoan, hemengo garaileak ezin izango du irabazi Euskal Herriko txapelketa, hori ondonengo bitxandatan izango da jokoan, edozen kasutan, San Pedro joan zen urtean garaipena lortu zuen, baserrik gogoratu bezala, eta beraientzat helburu nagusi izango da, gaurkoan ere, txanda hau irabaztea, federazio sari irabaztea, baina horretarako gogo handiz etorri da baita ere Ondarrutaren untzia, Antiguako Amako gizonak lehen kaletik oso dotoreari dira, eta Donostia Arraunek ere bere lana nahiko ondo burutu du, egin du orain artean, bigarren luzean orain, 6 minutu eta 44 segundu une honetan, eta Valentin ez dakit epaileek beste daturen bat edo eman dizuten. Epaileen kronoak ez du kontrakoa esan. San Pedrok egin du lehen ziaboga horretan denborarik onena, 5 minutu eta 8 segundukoa, segundu bakarrera Arraun, Donostia Arraun, Santiago Tarrak 2 segundura eta Ondarroarena izan da denborarik txarrena 5-11, beraz, diferentzia nabarmenik ez. Targitu dezagun orain txanden osaketari buruz, bigarren txandan eta hirugarren txandan parte hartuko dutenen inguruan izandako gorabera hori, Valentin Elgezabalek aurreratu berri digu, azkenik Hondarribia bigarren txandan arituko dela eta ez hirugarrengoan, eta gorabera honen arrazoia zera da, Zumaia Getariak aldez aurretik iragarria zuela, Lucia antenatzaileak hainbat gizon aldatu behar zituela, eta horregaitik egokiago ikusten zuela beraien untzia, Telmo de Ultrainerua, bigarren txandan
aritzea, eta badakizue bestalde federazioak erabakia zuela aldez aurretik Euskal Ligak orain artean duen sailkapenaren arabera antolatzea txandak. Baserri, zer iritzi duzu izandako tirabira hontaz? Bai, hor, nik uste dute federazioak egin duna, araua behar den bezala, nik uste dut horre flexibilidadeak eta gora berak sortze horrek, agian geororako istiloak, eta horrek erabaki du behen iritzi horrekin jarraitza, Zumaiarrak, beak aitortu dute, ez direla jende honenakin etorriko, eta nahi zuten, ez etortzeari utzi, baizik eta etorri baino beste jende batekin, eta hor zegoen, Hondarra bila aurrera jungote zen azkeneko txanda horretan, baina, azkenean bertan berak geratu da dena, Aurrera, Valentin. San Pedrokoa daukagu hemen ondoan, Patxan, delegatua. 5-0 orain arte, behintzat lehen luzean denborarik onena. Hori ematen du, aurrea goazela, baina horretaki, ikustean pizka eta atxean geratu garela, eta bigarren zagoan zer gertatzen dan. Azken estropada hauetan, ematen du hori lagoen karletik, hori zer dagoen uretan, eta horti dihoa tripulazioak atxean geratzen direla. Zer pasatu da hor estropada hasi aurretik egin duzuen bilera horretan? Hori da dela duten artean gertatzen diren gatazkak eta modi horietan buruz du nahi aipatu zer eta hori alde batean utziko du, ze asmo gaurkoan? Gure asmoa da txanda irabaztea, baina momentu zaila da eta bukatzean zer gertatzen da. Suerte eta segi bide horretatik alba duzu behintzat. Bale, eskerrik asko. Sukaldean utzen dituzte ordezkariek tirabirak eta, pakean joan daitezela gauzak, hori da gure naia, eta argi eta garbi antzeman daitekena hemen da, momentuz behintzat, untzi bat, pitin bat atzeratu dela, hain zuzen ere Santiago Tarrakeko entrainerua, eta beste bat bigarren luze honetan oso indartsu etorri dela atzetik aurrera, Donostia Arraun hain zuzen ere, Baserri. Lehenengo maniobra horretan San Pedro baino segundo gehiago eman diote, eta guain ikusi San Pedro hori, San Pedro hirugarren, hormen lehenengo kalekotik Ondarroa, baina San Pedro hori beste 4 segundo kendu dio. Lehen tokian beraz Donostia Arraun, argi eta garbi, 10 minutu 11 segundu, bigarren tokian Ondarroa, 5 segundu gehiago hauentzat, hirugarren 8 segundura San Pedro, eta orain Santiago Tarrakeko entzat hauek 13ra, beraz diferentziak haunditu egin dira, eta gauza bat argi dago, Santiago Tarrakek gaur maila eman nahi duela, badakizue, Irungo gizonak ditugula, eta gogo biziz jakina, hemen bidazoaldeko estropada garrantzitsu honetan, Euskal Herriko txapelketa, beraientzat etxeko estropada da, eta normala da gogo biziz aritzea, baina orain artean behintzat, argi eta garbi pitin bat atzeratu egin zaizkigu, eta Donostia Arraunen lana azpimarratu behar, Baserri bigarren luzean ongi, eta hirugarren luzeari ere ongi ekin diote. Abantaila horrekin bigarren maniobra hau egitea lan erdia bukatua, poz ematen dizula, arrotu hasi egiten dizu, eta hirugarren luze hautan beti izaten da neketzuenetakoa, eta ze gertatzen denez. Ikusi ditugu lehenengo eta bigarren kaleko nola Ondarroa Santiago Tarrak honea lehorra aruntz etorri dela, gu gauden espigoi honetan, eta pixka bat bakoitzak binaka ben aldetik bezala. Mikel. Aurrera, Valentin. Denborak eskuartean ditugu, beraz esan dezagun, denborarik onena Arraunek egin duela, Donostia Arraunek, 10-12, 10-16 eman diote Ondarruari, 10-20 San Pedro Tarrei, eta Santiago Tarrakek egin du denborarik eskasena, 10 minutu eta 24 segundukoa. Epaimaiko datuak dituzte horiek, Valentin Elegezabal lankidearen eskutik, guk 10-11 eman dizkiogu Donostia Arrauneko gizonei, eta epaileek 10-12 hartu diote Lugainen traineruari. Kontua da, hirugarren luzean ditugula untziak, eta Donostia Arraun indartsu nagusi Azier Lopezen agindutara, ondo ari dira Arraunean, eta okerrik ezean, federazio saria, ez dut ezango irabazia dutela, baina bai oso ongi bideratua Baserri.
Bai, dauneko oreia, bigarren maniobro horretan, talan erditan, atera dizkote 4 segundo ondarruai, eta horrei pixka bate usteko, gogoakin jongo dira, ez? Betire, trofeo saria eta txanda irabaztea pozgarri izaten da, eta hortan inalakingo dituzte, ez? Eta pixka bat hori, aurra begira, prestakuntza, eta hemendik aurra puntua bilatu garra dago talde guztietan, ez? Bai, Valentin, aurrera. Gure ondoan, Xabier Arrieta, Donostia Arrauneko presidentea. Xabier, ze azken momentuan hor arazo batzuk izan dituzu, ez? Bai, azkenengo momentuan bi aldaketa egin izan ditugu, bi arraunetik gaizki jarri ditugu, eta horretan aldaketa egin ditugu. Hala ere, aurretik, horri eusteko asmotan? Hasieran ondo gabiltza, eta gero, butzkatzerakoan, espero eta gaur estopada poliki prestatu gu, ondo prestatu gu, eta txanda irabazten dugun. Kontxan izango zaretea, horretan ez da udarik, eta hoize da hemendik aurra zuen helburu bakarra, ez? Lehenengo kontxan parte hartzeko 17 irabazi da, aste hau prestakuntza berezia izango da, eta 17 partez izango izatarrun. Xabier Arrieta izerretan dugun, bera ondia gaur eta baina giroa aparta, ez? Bai, giro ona, itxasua behi oso ondo dago, eta ondo bukatzen dugu, estropada. Suerte eta eskerrik asko, Xabier. Argi dagoen bakoitzak berea zaintzen duela eta jakina baserri Donostiako traineruentzat aste honetan egin beharreko leia Kontxako estropada nagusi begira, jakina garrantzitsua eta garrantzitsuena behar bada, ezinbestekoa da, hor maila ona ematen. Bai, dudarik ez dago, talde bakoitzak bere helburua ditu, denboraldian hasieran pixka bat egutegi horretan marra bat egiten duena, eta dudarik gabe Donostia Arraunek ligan sartzeaz aparte beren arteko borrokortako hoi dakate, pixka bat marra egindakoa, ez? Beren artean nik uste dut ez dula arazorik izango azken urteotan bezala, Kontxan egoteko aurten ere, ez? Esan dezagun Mikel bestalde batetik, bigarren txandalako sosketa egin berria dugula, lehen kalaitik Santurtz jarrituko dela, bigarrenetik Hondarribia etxeko taldea, hirugarrenetik Izuntza eta laugarrenetik Ilunbe, Trintxerpe. Hor dira beraz, Valentin Elgezabal lankideak epailen ingurutik emandako datoak, Santurtzi bigarren txanda horretan, Euskal Herriko txapelketa jokoan izango delarik lehen kaletik, bigarren kaletik Hondarribia, hirugarren kaletik Izuntza, laugarren kaletik Trintxerpe, eta pantailetan argi eta garbi antzeman daiteke, posizioak erabaz finkaturik ditugula, lehen tokian Donostia Arraun, bigarren postuan laugarren kaletik ari den San Pedro, hirugarren postuan Ondarrutarrak, eta laugarren tokian hasieratik pitin bat atzeratu direlarik Santiagotarrak Arraun elkartekoak. Distantziak nabarmendu egin dira baserri? Eta hemendik aurrea eta gehiago, hirugarren luze honetan pixka bat diferentziak horre, pixka bat, nik uste dute finkatu egiten direla, eta azken luze horretan pixka bat alduna errematea egiteko gai, ez? Santiagotarrak astean zehar estropada batzuk eta egin ditu, eta hor dago, ez? Portugaleteko estropada horretan hirugarren, gaur 8 Hondarrabikoan ere hirugarren egintzun, eta hor taldean helburuan barruan uste dute ai direla lanian, ez? Donostia Arraun estropadaren lehen postuan, jadanik hasi dute lana hirugarren ziaboga egiteko, nahiko itxia, 15:41 beraientzat, San Pedro bigarren laugarren kaletik, 5 segundu gehiago San Pedrotarrentzat, 6 segundu gehiago Ondarrutarrentzat, hor daude beraz diferentziak, eta oraintxe Santiagotarrak 12 segunduko atzerapenez. Beraz, momentuz, Donostia Arraunek 15 minututa 51 segundu markatu ditu, 5 segundu hori da orain artean Donostiarrek lortu duten errenta San Pedrotarren aurretik, eta segundu bat gehiago Ondarrutarrentzat, federazio sarian ari diren Bizkaiko ordezkarientzat. Begibistan berriz ikusita, kanpokaldeko ziaboga, ongi sartu eta ongi irten Donostia Arraunekoak, nahiko maila txukunean, eta orain azken luze hontan zer gertatzen den. Donostia Arraun lehen tokian, San Pedro bigarren, Ondarroa hirugarren, Irungo Santiagotarrak laugarren postuan federazio sarian. Aurrera, Valentin. Epaileek segundu bat gutxio eman diote Donostiako kuadriari, 15:50 Donostia Arraunek eginiko denbora, 15:56 San Pedrok, Ondarroak 15:18 eta Santiagotarrakek 16 minutu eta 4 segundu.
Azken luzean beraz lau traineruak, eta oraindik ez dago den erabakita, batetik 5 segunduko zuloa badelako diferentzia, baina bestetik bigarren postuari begira San Pedro eta Ondarroaren arteko lehia baserri oraindik gordina izango da. Bai, gordina, hor daude ia 5 minutu jokuan eta 5 minutu nik uste dut pixka bat ematen dula hor aurreatu edo geratu egiteko, ez? Eta hor dudarik gabe azken luze honetan ja dagoen guzia emanaz eta hor pixka bat erreferentziak alkarri pixka bat aldeatu eta nik uste dut bate beste izaintzeko moduko lekuan daudela, kale aldamenekoan, eta hor pixka bat dienak eta ez dienak emango dituzte, ez? Eman beharko gainera. Garaipenaren bila Donostiarrak, Donostia Arraunentzat aste hau oso garrantzitsua da, kontutan izanik Donostiko aste nagusian izango dutela jokoan Donostiaren arteko lehian kontxarako txartela, eta jakina hori ez da ez txantxetako kontua, 8 honenen artean beti dago Donostiar bat, hala dio araudiak, eta jakina hori norden erabakitzea urteko helburua izan daiteke klub hauentzat. Aurrera, Valentin. Bueno, hementxe gure ondoan Agustin Etxebarria. Agustin, 15 raunek, zuek 8 segundu gehiago eta hortartean San Pedro. Irabaztea oso gatsa. Bai, oso gatxe da, baina, dena den lehenbe konturatzen azamen, lehenengoko luzin azkanak izan gazela, eta bigarren luzin barruruzkun, bigarren postun sartu gazela ziabogan, eta diferentzia pizkate haundutsuak diz, baina, ia zelako laugarren luzitzen daun. Beraz, igual bigarren eginda nahikoa? Nahikoa, nik uste dut azken baten konformen bertzen dela lortzen dagoen postuaz, ez? Kontutan eukitzen gaina, Bilboko errekan beste estropada bat euki gendunela, eta errekako estropadak fizikoki gogorrak izaten dizela, nik uste dut, mutilak apur bat kantzatu goloik ezela, eta hori kontuen eukitze, bigarren postu bezaltxe getxartu egongo, ez? Abuztuaren 12 nik ez da hit, konforme orain arte egindakoarekin gehiago... Agur berrizare, ikusentzule zareten guztioi, arazo txiki bat izan dugu eta gure emanaldiak etenaldi txiki bat izan du, baina dirudienez gauzak behar bezala konpondu eta federazio sariaren amaiera zuzen ikusteko moduan izango gara, eta zenolako burruka, Donostia Arraun indartsu dator, baina Ondarroa eta San Pedro ez daude amore emateko, eta zenolako azken txampa ikusi behar dugun baserri. Bai, dudarik ez dago, ez? Hemen ikuste dute estropada kanpo aruntzeko luzioik eta barrurantzikoetan alde pixka bat badago, eta hor ikusi besterik ez dago, ez? 3. eta 4. kaletikan nola Donostia Arraun ala San Pedro leia estuan, eta horria 3. lehenengo kaleko Ondarru, ez? Donostia Arraun dator lehen tokian, 3 tosta, 2 tosta hori izango da zuloa, bigarren San Pedro eta 3. tokian, hemen dator Ondarrutarren untzia, 5 segundo atzerago, eunenekoek erabaki dute federazio saria, eta hemen dator 4. tokian, Santiagotarrak hauentzat 21:13, hor dira guk harturiko denborak, federazio saria beraz Donostia Arraunentzat, iragarkientzat txanda eta berehala gaituzue zuzenean, Hondarribiatik ari gara gaurko honetan, kontutan izan berehala Euskal Herriko traineru txapelketa izango dugula jokoan. Iragarkiak eta berehala gara berriz zuzenek. Arratsaldeon berriz ere ikusentzule zareten guztioi, Hondarribian gara gaurko honetan, eta une batetik bestera hasiko da Euskal Herriko txapelketa. Aldez aurretik lehen txandan federazio saria izan da jokoan, eunenekoak tarteko izan dira, Donostia Arraun eta San Pedroren artean, Donostiarrek lortu dute federazio saria, eta orain Euskal bandera nagusia ikurrina izango dugu hemen jokoan, eta 2 txanda izango dira horretarako baliogarriak. Bigarren txanda honetako launtziak prest dira, itsasoko epaileak adostasunak eskatu, bandera gorria behera, eta abiatu dira launtziak, lehen kaletik Santurtziarren Sotera, bigarren kaletik Hondarribiarren Ama Guadalupekoa, 3. kaletik Izuntzakoen Lekitxarra, eta 4. kaletik Trintxerpekoen Azkuen untzia abiatu dira, eta oraintxe 20. segundua bete da, beraz baliozkoa dugu irteera hau, kontutan izan Santurtzi, Hondarribia, Izuntza eta Trintxerpe ditugula hemen lanean, orduzue kale banaketa,
eta jarraian, hirugarren eta azken txandan, beste launtzi arituko dira, Kostape joan zen urteko txapelduna, Orio, Urdaibai eta Zumaia Getaria. Valentin Elgezabal, zurea da hitza. Hemen Donostia Arraun albiste bilakatu zaigu, eta zergatik, epaiek ez diotelako denborarik eman, itxura batean eta momentu honetan Donostia Arraun estropadatik kanpo utzi dutelako. Ez dakigu oraindik zergaitik, baina ez diote denborarik eman. Eta denborarik onena San Pedrori eman diote, 20 minuta 58 segundurekin, 21:04 Ondarru tarrentzat eta Santiago tarrakek eginiko denbora, 21 eta 13. Bueno, nik susmo bat izan dut, eta ez dakite zer gertatu den, baina iruditu zait azken ziabogaren ostean, itxasoko epaile hor tartean ikusi du San Pedro eta Donostiaren artean. Segundu bat, hementxe daukagu Xabier Arrieta. Xabier, zer pasatu da ba? Bueno, ez dakigu esan digu itxasoko jueza, estropadaz kanpo gau dela, eta hoitxe ikusi gene, eta zer gertatu da. Bai, alaze da, gu ere ona etorri gara denborak eta hartzera, eta hoitxe esan digu epaileak, Donostia Arraun estropadatik kanpo dagoela. Eta zesuzmu daukazu. Honuntza etorri dira zerre bizian gainera Donostia Arraunekoak. Hontxe guaz epaiten gana. Oso ondo, aurrera Mikel, parkatu. Ez daten ari nintzen Donostiarren patroia ere azerre bizian goruntz etorri eta ez dakit zer gertatu den, agian azken ziabogaren ostean izan da gorabera hori eta horregaitik Valentin Elgezabal ikusi dut patroia ere honuntza etorri azerre bizian eta goraberaren bat pasela. Kontua da orduan denborari gabe ditugula, ondo legoke epaileekin naiz eta kamera aurrean hitz egiteko oiturarik ez izan. Datu hau konfirmatzea, Valentin, ea non eta ze eratan izan den arauz kontrako maniobra hori. Horretan ari gara eta momentu ez dakau erantzunik, baina hementxe dauzkagu Donostiarren patroia eta Xabier Arrieta euren artean hizketan eta ez dakigu zer pasatuko den azkenean. Ontxe doa Xabier Arrieta epailen gana eta momentu batetik bestera ez da inik berririk edo izango dugun. Ederki, Valentin, hartu behar duzun denbora guztia, momentuz beraz, epailen erabakia tinkoa da, San Pedrorentzat joan zen urtean bezala Federazio Saria eta Donostia Arraun lehen txandan denborarik onena eginduen trainerua itxuraz deskalifikatua izango. Bien bitartean, baserri, Euskal Herriko txapelketa jokoan dugu eta bigarren txanda honetan launtziak lane gogorra egiten, agian hirugarren kaletik izuntza zertxo baita aurreratu dela dirudi hauen arabera. Hirugarren kaleko izuntza eta lehenengo ere Santurtzi hor daude ez, gero ikusi berda, irudi hau jatorra denela ez, eta pixka bat atzeago ikusten da hor Ondarrebi ere, baina esan oraindik luze erdia direla, eta hor nik uste dute begizko distantzio abantai txiki hortaz neko batera doala lauak. Irudietan dituzue Sotera untziko gizonak, Santurtziarrak, lehen kaletik ari dira, bigarren kaletik etxekoen trainerua, Ondarribi bitarren Ama Guadalupeko untzia, hirugarren kaletik izuntza, laugarren kaletik trintxerpe, eta leia oso orekatua, oso gogorra orain artean, 3 minutu eta 56 segundu, laugarren minutuan sartuko gara une batetik bestera, eta distantziak oso txikiak dira baserri. Parekotasun handia erakusten nahi dira lau talde hauek ez. Behar bada Santurtzi lehen kaletik zertxo baita atzeraturik, berehala izango ditugu kanpo kaldeko balitza, kontutan izan, lehen txandan Federazio Sarian San Pedro post 0-8 markatu duela, hori da zaindu beharreko denbora, oraindik beste minutu erdi bat falta dute, bigarren txanda honetan ari diren untziek, baina berehala izango dituzue, begibistan balitzak, horren bila doa gure errealizatzailea ere, eta hemen duzue argi eta garbi dotore gainera, orain arteko jarraipena, eta hirugarren kaletik iruditzen zait izuntza oso lan ona ari dela egiten, bigarren kaletik etxekoen Ama Guadalupeko hauntzia Ondarribiarren traineru ere gogorari da, eta laugarren kaletik trintxerpe ere maila honean azaldu zaigu orain artean, ikus dezagun, kanpo kaldeko balizak hor dituzte, eta momentuz hirugarren kaletik, eta laugarren kaletik dugu lehen postua jokoan. Izuntza eta trintxerperen artean, segundutxo bat, eta zen nolako leia Ondarribiarrak 3 segundu atzerago, 6 segundu atzerago Santurtzi lehen kaletik, poste 0-4, hor da beraz orain artean izuntzakoek markaturikoa, baina oso polita doakigu bigarren txanda hau ere baserri.
Parekotasun handia eta hor pixka bat, aurrean Izuntza eta Trintxerpe 3. eta 4. kale hortatikan, eta hor, leia estu izango dute hoi bilek eta besteak ere, ez? Hor dituzue, guk harturiko denborak, Trintxerpek segundu bat pasatxo gehiago, eta 3 segundu gehiago Hondarribia. Momentuz, Bizkaitarrak ditugu nagusi, kostaldekoak, Izuntzakoak hain zuzen ere, eta posik izango da Santi Zumaran, eraien ordezkaria, estropadazio aurretik hitz pare bat egin dugu berarekin, eta zenkeska, Izuntzakoek nahiko txukun hasi zuten denboraldia, gero neurri batzuk aldatu, arrauna direla eta ez direla, eta ezin gustora jardun azken estropada hauetan, gaur badirudi hobetoari direla. Edozein kasutan, Baserri, bigarren txanda hasi besterik ez da egin, 6 minutu eta 25 segundu orain, eta lehen txandan ze gora berak izan diren ikusi eta gero, pentsa daiteke, bigarren honetan ere azken luzearen amaierar arte ez direla argituko distantzia. Horre, lekuz aldaketa batzuk izango die luzean zehar, eta horre ikusi behar dugu, amaieran argituko die dudarik gabe gauzak, baina hor ikusten ditugu, taldeak borroka estu handi dijo aztela ez nola Santurtzia, Hondarribi, Izuntza, nik uste dute lauak, ez? Eta etortzerakoan orain, Hondarribiarren untzia, nahiko dotore indartsu ari zaigu, eta nik esango nuke lehen postuaren jabe direla une honetan, Baserri. Horre leheno aipatu dugu eta estropadan zehar ikusi da, ez? Luzeak oso desberdina direla barruraruntz edo kanpoaruntz, ez? Horre, nik uste dute aurreko puntu hortan leku aldaketak izaten direla, ez? Valentin Elgezabal ere epaileen inguruan dugu, badakizue lehen txandan gertaturikoa, eta orain argituko dizkigu gauza guzti horiek, aurrera Valentin. Xabier Herritarekin hitz egin nahi izan dugu, eta haserre bizian alde egin du, eta ez du komunikabideekin hitz egin nahi, eta ez da herritzekoa epaiaren gana junda, eta esan diote hoize deskalifikatuak izan diala, bi advertentzia edo bi abisu jaso dituelako Donostia Arraunek. San Pedroren aldetik ez da kejarik izan, baina epaiek euren kontu hartu dut erabaki hori, eta haserre bizian alde egin du Xabier Arrietak. Eta beste alde batetik esan dezagun, Trintxerpek Izuntzak egin duela denborarik onena lehen ziaboga horretan, 5 minutu eta 8 segundu bat gehiago Trintxerpek eginiko denbora, 5:11 Hondarribiarrentzat, eta Santurtzek denborarik motelena, 5:14 segundurekin. Haundia dira zuloak, gure lankideek informatika bidez hartutako denborak normalean zuzenak izaten dira, eta edozein kasutan hemen bigarren ziaboga egiterakoan berriz ere saiatuko gara denbora horiek baiestatzen. Bukaerakoa bakarrik dira garrantzitsuak, beste guztiak erreferentzi hutsa besterik ez dira, eta ikus dezagun bigarren luze honetan Hondarribiak indarrak atera, eta lehen postuaren jabe ditugu Aitor Carrilloren gizonak, ama Guadalupekoa untzia bigarren luze honetan oso indartsu, eta 3. kaletik Izuntza bigarren tokian dugu, atzeraxeago Trintxerpe eta Santurtzi. Estropada eremua inor baino hobeto ezagutu behar Hondarribiarrek, eta behar bada orain etortzerakoan, etxeko zulo guztiak ezagutzen dituztela frogatu nahi izango dute Aitor Carrillo eta bere gizonek, Baserri? Judik ez dago, hemen entrenatzen eta ondo ezagutu beharluko luteke, eta, geho gauz bada, nola ateratzen dien, ez? Bestea alboan jartzean, oso desberdin izaten da urduritasuna eta ez? Korrikagoa zenean bakarrik oso ondo goaz, baina beste bat ondoan jartzean agian bigarren, ez? Hemen ditugu, hurbil jadanik Santurtziarrek potx egin dute, atzean ditugu Santurtziko gizonak, lehen kaletik azken tokian, eta une honetan etxeko trainerua Hondarribiarren ama Guadalupekoa dugu lehen tokian, bigarren postuan Izuntza, eta azken kaletik datorren Trintxerpe izango genuke, 3. hurbiltzen ari dira, balizak berehala izango dituzue zuek ere telebista bidez begibistan, eta hemen da Hondarribiarren untzia, bigarren maniobra egiteko prest. Oraintxe, 10:07, bada bai, informatika bidez hartutako denbora horiekin diferentzi txiki bat, edozein kasutan lehen tokian Hondarribia, bigarren Izuntza, 3. postuan dator, eta egin dute jadanik ziaboga Trintxerpekoek, oso itxia
orain eta ez dakit ez duten lehen baliza hori aurretik eramango Santurtziarrek, egin dute hauek ere ziaboga, ez oso dotorea, itxiegia hartu bai dute, eta erdi trabaturik izan dira une batez, segundu pare bat beintzator, galdu egin dituzte Soterakoek, Baserri. Bai, horre beti esaten dugu, maniobra hon bat egitean ez dirudi, ezen arazorik zer ikusi daukani, baino zerbait gaizki egiten dian horri ikusten die benetako arazoak, ez? Dudarik gabe estropadan zehar maniobra hori egiteare estropadan barruan dagoen gauz bada, eta hor gaizki egitea segundo ale batzuk galtzeko modua da, ez? Hondarribia beraz lehen tokian, bigarren posturako burruka izan daiteke Izuntza eta Trintxerperen artean, Jose Luis? Bai, horre ikusi dugu bigarren maniobra honetan parekotasun pixka bat dagola eta orain ikusi behar, hirugarren luze honetan ze gertatzen denez. Bai, Mikel. Aurrera, Valentin. Bai, Mikel. Bai, aurrera, Valentin. Bai, ze arazo handiak dauzkagu gure mikroarekin. Hala ere, denborak hau esek, 10-06 Hondarribiarrentzat, 10-11 Kostaperentzat, 10-15 Trintxerpek eginiko denbora, eta Santurtziri hartu diotena 10-26. Bueno, hor da beraz denborak horre eman dizkigu Valentin Elgezabalek, eta bien bitartean azken txandari begira Kale Zosketa, oraintxe hasi dira egiten, Erne Valentin, eta hor dira pantailetan bien bitartean guk informatika bidez harturiko denborak, hor azaltzen direnei segundu pare bat gehitu ikusentzule, eta hor nunbait izango duzue epaimaiaren denbora. Eta edozen kasutan, hirugarren luzean lanean ditugu untziak, arrokeriarik ez, Izuntza hor hurbil dagoelako, baina momentuan behintzat, pitin bat aurreraturik, Hondarribitarren untzia, Ama Guadalupekoa, Karriloren agindutera. Bigarren posturako, Izuntza eta Trintxerpe genituen, eta ditugu, eta atzean, Santurtziarren Sotera, Agirre Saroberen agindutera. Bai, atzian sartu da maniobro horretan, eta gero lehen aipatu dugun bezala, maniobro pixka bat okertu dago neiko txarra atera zaiote, eta hori, lehenko abantailari gehitu inbertzaio maniobra txarra hori, eta ja, hirugarren luze horretan, abantaila pixka atekin atzetik ateratzeak, nik uste dute gaurko estropadan zehar zer ikusia izango dula, ez? Beren aurka. Hemen ditugu lehen tokian Hondarribiko gizonak, lan erditan 10-06 markatu dute, eta momentuz untzi bat, ia bi ere bai, diferentziaren arabera eta ikuspegiaren arabera alda daiteke pixka bat zuloa. Orain antzeman daitekena da, azken kaletik doan Trintxerpek, hirugarren luze honetan, distantzia galdu egin duela, atzeruntz egin duela hain zuzen ere. Atzeruntz, nik eta nitzake hausartuko ezatea, nik uste dute ikuspegia hori... Bai, garrantzitsua da ikuspegia, baina edozein kasutan iruditu zait, bai, argi dago Santurtzi azken tokian doala, baina Trintxerpek aurrera baino gehiago, jakina, aurrera ari dira, denbora guztian, izerdi patxetan gainera, baina esan nahi dut diferentziak gutxitu beharrean, iruditzen zait aurreko untziek, bai, etxekoak Hondarribiak eta baita Lekeitioko Izuntzak ere, distantzia hori areagotu handitu ez ote dute. Erlojo aurrera, 14 minutu pasatxo, eta zer eman du, hirugarren txandari begira Kale Zosketak, Valentin Elgezabal? Lehen kaletik Orio abiatuko da, bigarrenetik Kostape, hirugarrenetik Zumaia Getaria, eta laugarrenetik gaurko edo latxandako Bizkaitar bakarra Urdaibai. Ederki, ea artekariek ere zer dioten, ea apustuak noren alde ditugun, jakina, txapelari begira pentsa daiteke Orio izan daitekela favorito, kontutan hartuz, bera izan dela, Gipuzkoako txapeldun duela egun gutxi, Getarian eginiko lehia horretan, baina ikusiko dugu baita ere, Kostaperen alde, joan zen urteko garailearen alde nolako dirua dagoen, eta baita ere, Bizkaitarren alde, kasu honetan pentsa daiteke, Urdaibai izango dela, Bizkaiko txapelketa irabazi eta gero, Bizkaitarren artean indartsuela. Bai, Mikel. Esan, Valentin. Bai, Altuna jauna kontatuko dugu, zer kantatzen ari den? Hori Hondarribia Maikazet, hori Hondarribia Marbaiet, joain den kanbiatu, asuntua eta bain eta Hondarribia neon geha horren biharren ezet, eta bain berriz aurrena baiet. Gaur bero... Bai, gaur bero ondia, ez da urtutzen ari dira poltsikoak? Urtutzen ez, urtuko hemen zer ditan. Eskerrik asko eta segi lanean. Aurrea, Mikel.
Umorea bintzat ez dugu galduko eta hori garrantzitsua da. 15 minutu eta 20 segundu, lanean ditugu oraindik kanpokaldeko balizen bila 3. ziabogari ekiteko, eta Hondarribia nagusi, diferentziak mantendu ez, diferentziak haunditu egin dituzte Baserri. Bai, 3. luze honetan baiti izaten dugu garrantzitsu izaten dela, ez? Hemen azaltzen dela pixka bat prestakuntza, eta hor, bueno, bigarren maniobretan zertxo bate aurretik ateratzea garrantzitsu izaten da, ez? Zuntzari 9 segundu luze, orain datorre Trintxerpe, azken kaletik, azkoen untzia, pixka bat joan egin zaio untzia, 21 segundu, diferentzi desentea, eta hemen Santurtzi, 29 segundu gehiago behar izan dituzte Santurtziarrek, eta lehen tokian, indartsu gainera Hondarribia, Izuntza 2. eta 3. luze honetan Trintxerpek kale egin digu, ez dakit gora beraren bat izan ote duten, baina zuloa desientea izan da, kanpo kaldeko baliza hoietan azken ziaboga egiterakoan, egia esan Trintxerpek segundu batzuk galdu eta orain hurbil dute 4. tokian ari den Santurtziarren Sotera trainerua. Eta zan pixka bat, lehengo txandako referentziak hori Donostia Arraunek egindula denborik onena, 15:50, eta oraingo hontan Hondarrabilak 16 segundo hobetu dula denbora hori, ez? Bai, hor Donostia Arraunek markatu duena hori izan da, badakizu gero deskalifikatua izan dela eta San Pedrok eraman duela federazioaren saria, baina Basarrik azpimarratu bezala, hau da datoa, bigarren txandan ari diren untziak, desente hobeto ari dira, pentsazitekeen gainera, demoraldi osoan zehar erregularragoak izan dira Euskal Ligan, horregatik daude hemen, Euskal Herriko traineru txapelketan onentsuenekin batera, 4 hauek, eta bigarren txandan arituko diren 4ak. Orio, Kostape, Zumaia Getaria eta Urdaibai, hoiesek izango dira, bigarren txandaren ostean, azken txandan arituko direnak. Bai, aurrera. Epaien denborak, honako hau esek denborarik onena, Hondarribiari eman diote, 15:35, 15:45 parkatu Izuntzak eginikoa, Trintxerpek 15:55, eta oso atzeratuta Santurtzi, 16 minutu eta 5 segunduko denborarekin. Eskerrik asko, Valentin Elgezabal, dirua ere, badakizue, entzun berri duzue Altuna jauna, artekaria, Orio favorito, Orio Hondarribiari 10 baietz, bueno, ea bukaeran zer gertatzen den, momentuan behintzat, bigarren txanda hau irabazteko posibilitatea handiak dituzte Hondarribiarrek, eta behar bada hau izan daiteke etxeko muntziarentzat goruntz egiteko garaia, orain artean uste baino apalago aritu baitira Baserri. Bai, eta berak esaten zuten hori zen, Martin Olasagasti entrenatzaileak hori aipatzen zuen, ez? Egun hontatik aurrea marra hemen dagola, eta hemendik aurrera ja goruntz egin berdela, eta ja pixka bat prestakuntza pixka bat estutu, eta ja egindako egina, baina hemendik aurrera ja serio begiratu berdela, eta hau dela pixka bat muga hori, ez? Muga hortatik aurreako borrokan. Abuztuaren bigarren 15 berehala sartuko gara, eta hortik aurrera, bai, hilabete terdi gelditzen da, estropada asko falta dira, eta ohore gehien ematen duten banderak ere bai, baina jakina urte osoko prestaketa ezin da 15 egunetan aldatu, eta ez da erresa izango abuztuaren bukaera horretan egundoko aurrera pausua eta gorakada ematea. Edozein kasutan, ikusi izan ditugu bai, untzi batzuk, azken momentu horietarako indarrak gordetzen, eta ez dugu aldez aurretik ezertxo ere izango, bai orain artean behintzat, Castro, Kantabriaren txapelduna, eta gaur jakina Euskal Herriko txapelketa honetan ez duguna oso indartsuari dela, Kantabrian irabazi berri dute, eta errez gainera atzo Kantabriako txapelketa, eta ikusiko dugu Euskaldunen artean, hain orekatua doakigun demoraldi hau, hemendik aurrerakoa nola joaten zaigu, Baserri? Bai, hemen ikusi da, pixka bat zailkapenerako goruntz egin dutela talde batzuk, eta orain badirudi, gailur hortatikan pixka bat beruntz egin dutela, eta hor dago arazoa, ez? Beren borondatez egin dute beruntz, baina ja hori mantendu eta goruntzako hortan aldeak izaten diren, ez? Parekotasun handia dago, eta ikusi egin behar, ja, ze gertatzen den, ez? Izugarria da, Hondarribiak lortu duen zuloa, erabat animaturik datoz, berdez ari diren untziak abantaila desientea dute,
Gora egindu bai, ama Guadalupekoa traineruak, eta bigarren txanda hau beraientzat izango da, zaleen txalo artean. Hor duzue ama Guadalupekoa, azken txampa bizian, bigarren Lekeitioko isuntza, Trintxerpeke atzera egindu, bigarren luzean eta orain ezin zuzendu, eta hemen dator Hondarribiarrentzat, bukatu dute, 20:37 guk harturiko denbora, eunenekoak tarteko, badakizue bi krono ditugula, bat informatika bidez, bestean Eronek eskuz, zerbait argituko ote dugu, hainbeste zenbaki eta krono artean. Oraintxe Lekeitiokoak 15 segundu sartu dizkio Hondarribiak izuntzakoen untziari. Hemen datorre Trintxerpe 3. postuan, 21:05 hauentzat, eta amaitu dute baita ere Santurtziarrek, 3 segundu sartu dizkio Trintxerpek Santurtziarren soterari. Bukatu da beraz bigarren txanda, eta behin-behineko denbora jakina Hondarribia markatu duena 20 minutu eta 37 segundu onena. Bigarren izuntza izan dugu, izuntzak 20:53. Hor dituzue diferentziak ere, Trintxerperi 27 segundu, guk Trintxerperi emandakoa 21:05, eta 30 segundura Santurtziarrentzat hartu dugun denbora, 21 minutu eta 8 segundu. Berehala izango ditugu jakina, baliozko denborak, epaileenak, ofizialak, baina bien bitartean erreferentzi bezala, hemen dituzu hauek, Hondarribiak argi eta garbi, lehen luzean ez, baina ondorengo 3 luzetan goiti bera menperatu dute estropada, gizon hauek, Aitor Carrilloren gizonek hain zuzen ere. Eta San Pedroi eman diote, horre istilu hori San Pedro eta Donostia Arraunen arteko hortan, 21 segundo hobetu dutela trofeo sariko txandako honena denboa, ez? Hor ditugu beraz diferentziak, Laister emango dizkigu Valentin Elgezabal lankideak datu guztiak, edozein kasutan badakizue, txaloak orain Hondarribiarrentzat, 20:17 guk harturikoa, ea zer dioten epaile. Bai, Valentin, aurrera. 20:17 Hondarribiko taldeak induen denbora. 20:53 izuntzak, 21:05 Trintxerpe Ilunbek, eta Santurtzik 21:08 segundu. Eunenekoak baztertu ingo ditugu momentu, zalantzaren bat balego, gero jakina emango genituzke guztiak, momentu zaindu beharreko denbora, Hondarribiak egin duena, 20 minutu eta 37 segundu, estropada eremua zaintzen ditugu hemen delegatu guztiak, Olasagasti jauna, Oriotarren presidenteare gertu dugu hemen, hurbil, eta estropada eremua zaintzen, Uriarte jauna, Urdaibaikoen ordezkariare bai, jakina, hemen lana guztiek egiten dute, batzuk tosta gainean, beste batzuk horre lema eramanaian, entrenatzailea bere untzitxoan, eta presidente eta delegatu lanetan ari direnak ere, jo eta zu, bakoitza berea egiten. Dudarik ez dago talde lana dena, ez? Batzuk gurean dauden bitartean hemen Lehorreko arazoak ez dira konturatzen, eta hortarako hemen daude, ez? Epaile inguruan ordezkariak, eta hemen goi ontatikan dena ikusten da, eta urduritasunak eragina nik uste dute oraindik beroago dela, ez? Ertzaintzak ere neurriak hartu ditu, guztiak ari dira estropada behar bezala eraman nahian. Ikusentzule, zazpirak eta 22 minutu, segunduak alde batetara utzita, zuzenean ari gara gaurko honetan, arratsalde mamitxoa doakigu Euskal Telebistan. Txirrindularitzak tarte berezia izan du gaur Urkiolan, eguzkiari aurre egin eta lan desientea egin bai dute. Hondartza futbola ere eskaini nahi dizuegu gaurko honetan estropada bukatu, eta gaur egun albistegiaren txanda heldu aurretik, eta ez dakite dena behar bezala eskaini ahal izango dugun, saiatuko gara ohiturari jarraituz. Kontutan izan ikusentzule, azken txanda nagusian, hemen izango dituzuela, alde batetik Orio, lehen kaletik arituko den untzia da, bigarren kaletik Kostape, egun Euskadiko txapeldun dugun Arraun elkartea, hirugarren kaletik Zumaia Getaria, eta laugarren kaletik Urdaibai, Bizkaitarrek azken txanda honetan izango duten ordezkaria. Launtziak ari dira baliza ingurura hurbildu eta estatxa hartu nahian, bien bitartean hemen duzue, azenolako ikuspegia, kirol portu berria
estreinatu berria, hemen Hondarribian, dotorea, benetan elegantea, Hondartzan ere gaur egundoko giroa eta jendetza, eta lehen kalearen inguruan untzi batzuk badira eta oriotarrak eskaturik, Altxerri orain badakizu entrenatzaile eta hankeko lanetan dugun Miguel Angel Lizarralde, une batez zutitu eginda, eta jakina estropada eremuaren erdikaldean ikusten duzu hor, belauntzi hori, Alper Xamardoaz eta naitz eta motorra astindu, kosta egin zaie, hortik hanka egitea, orain bai, launtziak egoki itsasoko epailearen agindutara, eta uste dut prest direla, estatxak hartu, lau patroiak adostasunak ematen, Ibero jauna itsasoko epailea hor duzu bere untzian, eta bada tentsioa bai, hemen Euskal Herriko bandera ikurrina dago jokoan, eta horrelako kasutan diruak ez du aparteko baliorik, sariak beti eskertzen dira, baina gaurko honetan orea eta ikurrina daude hemen jokoan. Laugarren kaletik Urdaibaikoen patroia, besoa jaso eta keja bizian une batez, eta atzerapena bada, tentsioa ere bai, eta horrelakotan gertatzen dena, ea zenbat eusten duten patroiek eta arraunlariek, ez ote duen norbaitek estatxa utzi eta pitimat aurrera egingo, eta hor etorriko da seguruenik, denbora galera, Baserri. Bai, dudik ez da urduritasuna, ni uste dute arraunlaria beak konzentrazioare galdu egiten dute. Badoaz, Erne, bai. Bandera astindu du Ibero jaunak. Ongi egindu gainera, ongi egindu, horrelakotan horixe izaten da egokiena. Ea 20. segundua. Bete aurretik goraberaren bat baden ala ez, 12, bado erlojo aurrera, okerrik ez momentuz, txampa bizian launtziak, 20. segundua, bete da, balioskoa da irtera, jaun Andreok, erreferentzia Hondarribiak eginiko lana, 20 minutu eta 37 segundu, hori hobetu behar dute untzi hauek, ikurrina irabazteko, 19. Euskal Herriko txapelketa lortu izateko. Eta 3. kaletik, Zumaia Getaria indarrez abiatu da, Baserri. Ba, dudarik ez dago, ni uste dute aurten denboraldi hontan egiten nahi den lana aipatzekoa dela Zumaia Getaria egiten ari dena, ez? Orduan, nik uste dute pixka bat lotza galdu egin diola talde handilo hori, eta bere estropada egitera ateratzen da, eta gainean nik uste dute oso harreman onarekin, ez? Lorpen handiak lortu ditu denboraldian zehar, eta nik uste dute lehenengo estropadetatik orain pixka bat beldur hori galdu dula, eta bere estropada ikia da, joten dira, ez? Begibistan dituzio oriotarrak, estropada ziaurretik bere tosta utzi, zutitu eta keskaturik ikusi dugu. Lehen kalean hor ustekabeko bisitariren bat izango zuelakoan, seguru keska horrekin estropada ziaurretik Altxerri, entrenatzaile tankekoa. Orain jakina konzentrazio osoa behar dute arraunean ondo egin eta arerioei aurre egiteko, ez baita ez txantxetakoa, txanda honetan dugun partaidetza. Orio lehen kaletik, Kostape 2. kaletik, Zumaia Getaria 3. eta Urdaibai 4. kaletik. Punta-puntako untziak eta denboraldi honetan garaipen sorta lortu duten untziak. Bai, eta aipatu, estrainako aurtengoa izan dela, zailkapen estropadik ez dela egin, ez? Denboraldian zehar ligan arabera daudela, eta hori da, aurtengo berrikuntza bat, eta beste bat, saria ere. Orain arte ikurra bakarra zen, baina orain diru sariare badago. Ez sari bezala, baina, laguntza gisa, ez? Bai, Hondarribiko udaletxeak alegin berezi bat egin du hor, eta badakigu delegatuen batzarrean tirabira ere izan dela Euskal Federazioko nagusiekin, baina tirabira sukalderako utziko ditugu, eta bien bitartean ezan dezagun, hemen ditugula, lehia bizian Hondarribiak 20-27 markatu du, hori hobetu behar dute orain lanean ditugun Arraun Elkartetako ordezkariek. Valentin, zurea da hitza. Gure ondoan Jose Luis Quintana. Jose Luis, referentzia orain arte Hondarribiak egin duena, hobetzeko moduan? Oain bertan hasi da tanda eta oain lehenengo ziagoan ikusikoa beste denborakin nola gabiltzan, baina, asmo horrekin aterek bai. Horri ibilia ze Altxerri eta beste norbait pizkat kejaka kaleekin eta ez da eremua, estropada eremua nola ikusten duzu? Hemen garbi do.
olako giroakin, egualdionakin, eta jende gehiena jatia eta motorakin ateratzen dira, eta batzuk ez dira konturatzen traba egiten dela, eta uste hortaz ibildu diala marmar, ez? Enbarkazioa zeudela, irartia. Hala ere, diferentziarik ikusten duzu bai kale batetik bestera? Hombre, lehenengo tanetan ikusiak garbi joateakoan 3 eta 4 ondo zigoaztela, baina bueltan 2 eta lehenengoa hobeto etortzen zirala. Oain, ez dakit segertatuko antan dontan. Bueno, eta zea, bileran diru kontuak eta konpondu dituzue? Bueno, bai, goen artean arreglatu egu pixken bat, eta bai, erabakia zeu zer, eta aurrea dijoa bai. Suerte, Jose Luis. Vale, eskarrik asko. Suertea bai, Kostapeko entzat eta beste guztientzat, eta baserri, zer gertatu da itxasua pitimba nahasia izu pixka bat izango tera hor kanpokaldean, untziak saltoka ikusi ditugu une batez. Bai, hor ikuste genuen, lehenengo kaletikan hori joan ontzi horrek salto batzuk egiten zituen, esan behar da, talde guztiak atera direla behen palkatxo ze horrekin ez pixka batek kaela hori luzatzen den palka hori goruntze zerrez, baino albo eta pixka bat zabaltzen duna hori, ez, golpo horietan ura bastarreta botzeko pixka bat, ez, bai, ura pixka bat mugitua do, nik ez dut uste horri bili diren ontzian eragina izango denik, ez? Ez, nik ere ez nuke hori izango, bestela, badirudi haizeak eragin pixka bat izan dezakela, 4 minutu eta 35 segundu orain lanean hasi diren ezkerostik, eta orain artean zain dezagun izuntzak 5-4 markatu du, gero garaile izandako Hondarribiak 3 segundu gehiago egin ditu, zaindu egin beharko ditugu denbora horiek, epaileek beste batzuk ere eman dituzte, eta hau lehen erreferentzi bat besterik ez da izango, erlojo aurrera doa, 4:45, eta Erne, hemen Orio, lehen kaletik hasia baita, lehen tokian ezango nuke Orio dugula, 5-0-6, nahiko parekatuak 2. eta 3. kaletik, atzeraxeago 4. kaletik Urdaibai, 5-0-6 Oriorentzat, eta gutxi gora bera hori izango da Hondarribiak 2. txandan egin duena, beraz, oreka handia gainera, eta ikus dezagun orain, Ziaboga egin eta gero 2. luzean nola etortzen diren berriz Hondarribiarun zuntziak. Baserri, ez dago arrokeriarik hemen. Ez dago arrokerik, horri ikusten da denborak ia batea izan diela lehenengo maniobra, lehenengo Ziabogau, eta hor lehen aipatzen genuna, ez, hor horea eta pixka bat aurkakoari, pixka bat hor emate hori, ez, denboraldian zehar erakutsi goruz doala taldea eta irabazte horrek nik uste dut irakurketa asko ateratzen diela, ez? Bai, Mikel. Aurrera, Valentin. Segundu bakar batean hobetu du Kosta parkatu Oriok izuntzaren denbora. 5-7 Oriok eginiko denbora, 5-10 Urdaibaik, 5-11 Zumaiagetariak eta 5-12 Kostapek. Hor dira epaileek emandako denborak, 5 segunduko zuloa, edozein kasutan zaindu beharrekoa, lehen txandan izuntzak eta Hondarribiak eginikoa, eta Hondarribiak jakina bukaeran egindu hoien artetik denborarik onena, 20-17, eta ikusiko dugu erdilanetan nola dauden diferentziak, momentuz behintzat, Orio lehen tokian dator, Kostape pitin bate atzeraturik, Zumaiagetaria indarrean ikusi dugu lehen luzean, baina orain ez dakit desorikatu egin dauntzia, konfiantza galdu dute, arraunketan ahastu, pixka bate atzean dira, eta edozen kasutan 4. kaletik badirudi Bermioko gizonak ere gogorari direla Baserri. Bai, hemen ikusten da Bizkaitar bakarra dakagula tartean, eta gaina beren txapelketan lehenengo irabazlea, eta nik uste dut leia estuan jarriko dula beste Gipuzkoarren aurka, ez? Ez da normala, Zumaiarrek orain galdutako segundu sorta, arraroa iruditzen zait, ez dakit zerbait gertatu ote den hor, Ziaboga ez dute behar bezala egin edo nahastu egin dira, momentuz behintzat atzean dira, argi dago Zumaiarrek aldaketak egiteko asmoa zutela, Luxiak iragarria zuen hori. Aurrera, Valentin. Bueno, Mikel, ametxe Luis Mari goikotxe hori ondoan. Luis Mari, hoi tristea, eman nahi izatea eta inork ezartzea. Bueno, gauza golez izatea, baina nik ez da iramen hon egin txarri izango, hemendik aurrera gaiztu, gauza egiteko. Bueno, zer pasatzen da? Azken metroetan segundu batzuk galduta zabiltzate, ez? Bueno, normala guk esan deuzein betzein bergen duen, eta, ez du onartu, guk ez da guk kulpik ematen. Hala ere, ze asmo aldaketa horiekin?
Bueno, pixka mutila zaitu eta zarautzen bi estropa dia, eta gero dadoran larun batean gandian bai, eta pixka reservatzeko mutilak. Reservatzeko, zarautzeko estropadako eta baita Donostiarako, ez? Bueno, ora urruti jo, baina bai, nik uste daneako. Zerrik asko, Luis Mari. Aurrera Mikel. Lasai ditugu Zumaia Getariako ordezkariak, egia esan gaur iragarria zuten aldaketaren bat egin behar zutela, 4 pabos bai, eta badakizuel aldaketak egin eta untzi batzutan ez da antzematen, aurten Castron ari da hori gertatzen, baina jakina, haiek Euskal Herritik kanpo ditugu, Kantabrian, eta Jose Luis Kortak kuadrilla ederra borobildu du, eta egindako aldaketak ez dira antzematen azken boladan garaile ditugu, baina gaurko honetan Euskal Herriko untziak bakarri ditugu hemen lanean, Hondarribian, eta une honetan gogor Orio, gogor baita ere Urdaibai, hor egon daiteke leia nagusia, eta jakina hurbiletik zaindu beharreko denbora, Hondarribitarren untziak eginikoa Ama Guadalupekoak, bigarren Ziaboga egiterakoan, 10:07ko kronoa eskaini du, eta ea oraingo honetan nolako denbora ematen diogun azken txanda honetako lehen untziari. Orio, Urdaibai, 2 lehen tokitan, 3. Kostape eta 4. Zumaia Getaria. Azken txandan gara, berriz ere hondartza ingurura hurbiltzen ari dira traineruak, eta jaun Andreok emozioa gainezka zoragarria doakigu neurketa. Urdaibai eta Orio lehen tokian badirudi une honetan Urdaibai datorrela, baina Orio ere hortxe da, oso hurbil biak, 3. Kostape, 4. Zumaia Getaria. Urdaibai lehen postuan, 10:02, Oriotarrentzat 4 segundu gehiago, ez dira oso fin ibili Ziaboga egiterakoan, hemen da Kostape eta 4. Zumaia Getaria. Hor dira beraz distantziak, momentuz Urdaibai markatu du denborarik onena orain artean, baina Jose Luis Erkizia Baserri neri behintzat hemen ikusitako Ziabogak ez zaizkit gehiegi gustatu. Nik uste dut hemen lehenengo kaletikan Orio pixka bat zabaltzen utzi egindula lehorra eruntzun eta babes hori aprobetxatu nahian, ez? 10:02 Bermiokoen untziari hartu diogun denbora, hemen duzue Bermiotarren Bou Bizkaia trainerua, Ziaboga garaian, maniobra txukun egiten saiatu dira, badakizue duela gutxi gainera izan zutela Ondarroan hain zuzen ere ustekabeko latza, eta 4 segunduko zuloa guk harturiko denbora, eta Kostape atzerago 11 segundura, ea Valentin Elgezabalek ze kontatzen digu. Aurrera Valentin. Arrazoi osoa duzue, 10:03 eman diote epaiek Urdaibairi, 10:07 Oriori, 10:13 Kostaperi eta Zumaia Getariari, 10:19. Hor dira beraz zuloak, ea protagonisten eritziak biltzeko moduan ere bagaren, Valentin Elgezabal kontutan hartuz, atzerapen txiki batez badoala gure emanaldia, eta bukaeran denbora gutxi izango dugula elkarrizketarako, denborarik ez, hobeki esan da, denbora ofizialak emain bezain pronto, agurtu beharren izango bai gara. Beraz, protagonistaren bat hurbilduzunean zurea izango da hitza Valentin, bien bitartean, Jose Luis Erkizia Baserri, Urdaibai, bigarren luzean, oso dotore, maila ona emanaz, eta hori hortzak erakusten ari da. Bai, erakusten, eta nik uste dut, oso itxura honeakin, ez? Lehenengoan hasi ziren estropada mordoskat irabazten, gero berak esan zuten hor lasaitu egin bertzutela pixka bat, eta badirudi, orain goruntz dijoala, pentsatu, txapelketa huila ligako estropada bat bezala hartu daitekela erreferentzi gisa, eta goruntz doala berak erakusten dute, ez? Pentsatu kontxarako zailkapen, famotu hori, hemendik 15 egunea dela, ez? Bai, Mikel. Minutuko 36 palada hartu dizkio gurain Urdaibai. Aurrera, Valentin. Metxe, Jose Julián hola sagazte. Jose Julián, 4 segunduko zuloa. Oaindik hori gainitiko modukoa. Ez da, erresa izango, ez. Erdibiretan gauza pixka bat definitzeia, ala eta guztiz, alegin egin goituela barrendikan, hoi ziur badakit.
egingo dituela, baina, bueno, zaila izaten da, ez? Ez dut uste kaleak ere gehiagin laguntzen dunik, eta hor, kanpoko espikoitik, hemen barrena oso ondo sartzea Auskaldeko kalea, ez? Eta, bueno, nahiko lan izango dugu. Bai, ala, zibilizara estropada hasi aurretik, baita altxerri ere, badiru dior, keja batzuk edo izan dituzula, ez? Zein kontura, edo? Bueno, orain dela astebete hemen egin zan estropadakin, isilik egon genean, baina lotsagarria zen lehendabiziko kaletikan, sufritu ginitun olatuak, ez? Eta momentu honetan, salida eman aurretikan, kanpon fuera bordakin daudenak, entrenatzaileak esaten zian, ez zehola ateatzeik, ez? Sekulako olatuak egiten ari zirela eta prest daudela ez ateatzeko, baina azken finean ate berra daukazu, ez? Eta pixka bat iruditzait hori sufritu dugula. Hor ikusi dugu, justu salida eman aurretikan, enbarkazioa nola kruzatu dan eremuan, eta atea danen jendeak esaten zuen, bueno, kanpon zegoek, ez? Baina naiz kanpon egon, are guzten duen olatuak, geho kaltegarri izaten da, eta hori salida eman da minutu batean aharmena izan da, ez? Eta, bueno, ikusiko dugu, hau nola bukatzen da, hor gaude, Hondarribiren demorarekin, ez da Urdaibai bakarri baizik Hondarribirek kontuna hartzekoa, eta, hiru aurrenegotan horri ibiltzen gehan. Zuk sarritan ez duzu, dena hirugarren luzean erabakitzen dela. Gaur ere segertatuko da, ezta? Ez dakit hori esateten, egia da oso garrantzitsua dela estropada baten hirugarren luzea. Ez indarra daukan tripulazioa orduan ikusten da, hirugarren luze horretan hausten du estropadak, generalki, ez? Eta ikusiko du, kapazkean luze honetan zerbait egiteko. Suerte, Jose Luis. Parkatu, Jose Julián. Eskerrik asko. Ola Sagasti jauna entzun duzue, kezka batzuk ere bai, eta bien bitartean harriturik ikusi dugu informatika bidez harturiko palada kopurua, Zumaia Getaria, minutuko 24 paladatan ikusi dugu, elkar begiratu baserri eta esan dugu, gaizki dago, baina itxuraz datua egokia da, entrenamentu amaierako erritmoan, badirudi, kaibidean doazela, eta hori ere, ez zaigu asko gustatzen, eri behintzat, ez zaigu gustatzen untzi bat, hain motel ikustea baserri. Bai, berak aitortu zuten, estropado prestatu zenian, aurkeztu zenian, nola ze asmotan zetozen, nik uste dut asmo hortatikan, ez dala oso txukun horren mantxo ibiltze hori, ez? Bien bitartean Urdaibai eusten ari da. Lehen tokian Urdaibai, bigarren tokian Orio, hirugarren Kostape. Okerrik ezean behintzat Urdaibai favorito dugu, Oriok bere posibilitateak baditu, Kostapek agur esango dio joan zen urteko garaipena errepikatzeari. Urdaibai badoa, azken Ziabogaren denbora, 35, 34, guk harturikoa, 2 segundu besterik ez. 2 segundu besterik ez, eta Hondarribiak markatu duena 15, 26. Beraz, arrokeriarik ez, eta bukaeran arte dena idean baserri. Bai, Hondarribiak egin duen denboran hor daude ere bai, hori jo zertxo bat hobeago egin du Urdaibai, baina nik uste dut segundo pare baten barruan eta oso erabakikorra izango da hirugarren luze hau. Txanda hau eta ikurrina irabazteko ere. Dena dago jokoan, Hondarribiak markaturiko denbora 15, 26 eta bukaeran, eta hau da garrantzitsuena, 20 minutu eta 37 segundo, eta ikusezatzu orain, Zumaiak ze kronoa markatu duen, 16 minutu luze, 52 segunduko atzerapenez, Urdaibaikoen atzetik, benetan makal eta estropada ia utzita, erritmo motelean, iragarri zuten Zumaiarrek eta Getariarrek lasai egin behar ziotela gaurkoari, baina lasai jardutea gauza bada, eta entrenamentu eskais bat egitea beste bat, eta uste dut hortan ari direla azken luzean behintzat. Azken Ziabog ari gara ikusten, eta bien bitartean bada bai tentsioa hemen tribuna nagusian, presidenteak eskaturik, kronoak, telefono deiak, batzuk zigarrotxoa ere bai piztu dute, eta bada bai kezka baserri. Bai, urduritasuna, ez hemen jokuan gauza asko daudeta. Aurrera, Valentin. Bai? Aurrera, bai, Valentin. Ez harritzekoa, orduritasun horiek, 15-25eko denbora eman diotelako Urdaibairi, beraz, momentu honetan, Hondarribiaren denbora berbera egindu Bermeoko taldeak, 15-28 hori, 15-50 Kostaperi eta 16-0 Zumaia Getariari. Bukaeran argituko dira zalantza guztiak, bada espadan Valentin, eskura baldin baduzu, emaiguzu Hondarribiak euneneko eta guztiz markatu duen denbora, 20 minutu eta 37 segundo hartu ditugu, eunenekoak eskura izatea mesedegarria litzateke, bukaera
sor daitezken zalantzak argitzeko. Hemen ditugu bien bitartean erreferentzi bat eginda, nola legokeen hirugarren ziaboga egin eta gero, txapelketa, bi txandatako untzien denbora kontutan hartuz, Urdaibai eta Hondarribia, gero Orio, baina zenolako leia eta ikus ezazue 8. tokian azkena Zumaia Getaria. Baina oraindikan beste 5-6 minutu beharko ditugu bukaerako datuak zuei eskaintzeko, eta ea nor den hemen nagusi. Momentuz badirudi Orio estropada eremuaren erdikaldera etorri eta lehen tokiaren jabe egin dela urrutitik ikusitako irudiak dira, eta jakina gure lankide guztiak ari dira ahalik eta irudirik orenak zuei eskaintzeko asmotan. Behar bada orain ikusirik beste untziak atzean zirela, Oskar Rodriguezek estropada eremuaren erdikaldera eraman du oriotarren txiki trainerua, baserri, eta maniobra honetan egon daiteke agian bandera jokoan. Pixka bat erdiko kale hori aprobetxatu nahioi, baga txiki batzuk badaude, eta gero ere bai, pentsatu Urdaibai eta Orio bi bastarreteko kaleetan direla, pixkat elkartze horrek pixka bat zutu egiten du, referentzi jatorra hauak hartzen dituzu, eta pixka bat hurbiltze horrek, nik uste dute arraula japeak ere konturatzen direla, eta patroian eraginez aparte norbea konturatzen den horreke pixka bat zutu eta den guzile emateko aleginetan, ez? Baina Orio aurretik dator. Orio aurretik dator. Hazen nolako maniobra egin duten oriotarrek, eta oker espanago Hondarribiak eginiko bide berbera egite erabaki dute. 51 palada orain oriotarrei harturikoak. Aurrera Valentin, labur. Segi aurrera, Mikel, segi aurrera. Bueno, lehen tokian Orio dator. Kronoak martxan 20-27 markatu du Hondarribiak, oraintxe 20. minutua. Ea, gure lankidek kronometroa pantailaratzeko modurik baote duten, zuek ere zuzenean ikusteko emozioa, 20-10, eta Oriorentzat izango da txapelketa. 20-15, hazen olako bukaera oriotarrek eginikoa, lehen postua oriotarrentzat, hazen olako azken luzea, 20-24 Oriok markatu duena. 13 segundu sartu dizkio orain Hondarribiari, bigarren, Bermiotarrak amaitu dute 10 segunduko zuloa, Oriok Urdaibairi sarturikoa, 20-24, Urdaibai bigarren izango genuke sailkapenean, 3. Hondarribia, Jaun Andreok, eta hemen dator atzeraturik orain, Kostapekoen erreka. Benetan polita bukaera, emozioz beterikoa, bai horixe. Nekaturik eta triste orain San Juan darrak 20-57 utzi egindu azken txampa horretan Kostapekoen jendeak lan gogorra egiteari, eta barregarri Jaun Andreok, ez zaigu gustatzen eta badakit Zumaian eta Getarian ditugun lagunak azerretu egingo zaizkigula, baina Goiko horrela ez, Bartolo Getariarra horrela ez, Euskadiko txapelketa batean beste maila bat eman behar da. Hementxe dira Zumaiarrak, ez dakigu goraberaren bat izan duten, bada espadan entzun egin beharko litzateke, baina ezin da txapelketa bukatu itxaso honez, 21 minutu eta 30 segundutan. Oriok azenolako garaipena, azenolako bukaera izan dugun, eta denboraz kanpo gara, baserri, minutu erdi batean zure balantzea. Estropada izugarri egin du Oriok, erakutsi du indarrian daudela, eta horre Gipuzkoako txapelketan erakutsi zuten 5 aldaketakin nola irabazi zuten, eta nik uste dut oso goguan edukitzeko taldea dela, ez? Eskerrik asko, ez dugu denborarik beste gauzak zuei eskaintzeko, gure albistegitan izango duzue sailkapena eta protagonistaren bat, Orio nagusi, bigarren Urdaibai, brontzea Hondarribiarrentzat. Esker mila guztioi, arrezazue Hondarribitik, Mikel Olazabalen agurrik beroena. Ondo izan, jarraian, Hondartza futbola.